Nire izena Ainara Puerta Larrañaga da, eta gaur hemen Jose Julian Oarbeaskoa Urizarrekin aurkitzen gara, Durangoko Momotxo tabernan, eta gaur 2012ko ekainaren 16a da. Lehenik eta behin, Jose Julianei bere baimen eskatu behar diogu, elkarrizketa hau grabatu ezateko, eta gero beste pertsona batzuk datu hauek eskuragarri izan ditzaten. Zure baimena ematen diguzu, Jose Julian? Bai, ematen dut baimena, baina nik hori izango nuke, hori izenak emotea edo ez emotea, hori garatu daitela bentzet nik esango dut, baina ahal izan bada beren baimena topati eta inoz urtetan badago idatziko liburu baten, hombre, guztiako nezkio bere izatie, zuguru urtean, zuri izenakin, hori geratu daitela nahiko argi. Bale, oso no. Beno, hasiko gara galdera horrez batekin. Nola izan ziteken zure eguneroko bizitza edo pelotan hasi aurretikan? Zu Durangon jaio zinean? Ez, ni ez, Durangon ez. Garai jaio zinean? Garaiko herrian, eta gogoratzen nazena, zikitatik, baserri bazan, eta ni nintzen 6. semea, eta, baserria badak izo zelako izan, hazik neko gogorra zan, eta nik gogoratzen pentseto gu jaio nintzen nien hauela ura, pentseto, ze harina bezan urik, igual esan egon ura, haintxe behortzi bil izan, 51 inguruen ipini eben ure, eta, gure maizaten dago, ezin zela gauza ederrena gertatu jakin hor duen herrian, ez da? Eta, handik aurrera, baserriko gauza gazak eskio, behi zaintzen, zan gure bierra, edo ura ekarri, ura itxurritik ekarri, eta hortxe munduen monagilo izin nintzen bebai, eta goizeko 7 eta juten gintzen mesara, emoten mesa, eta gero eskolatik, badakiko zer paskin zelan izan zen gure denporak, karalzola aurrera eta atzera, eta nahiko gogorrak izan ziren, lehenengo maestria oso nahiko ona izan zen, niko izkaino joten, baina gero maizuak eta ekarri abizenien, nahiko gogorra izan zen, emuzkuen nahiko paliza, askotan ukutuzkuen buruen eta kastiguek eta egurra zemutuzkuen lepuen bebai, eta nahiko gogorra izan zela, erdera zikiztie, nahiko gogorra izan zela guretzako. Eta nora jute zinen eskolara? Garaia berra? Garaia euken eskola, barriak egin zuen barrez, lehenengo zan herriko tabernak gani, zan herriko etxian zan eskolak, eta gero barriak egin zuen zen, eta barrizetan, han nahiko gogorra niretzako betet izan zen eskolara jutia eta eskolan egotia, ze, baserrian aita bierra mina izabeen, eta hor duen, neko urrein jauen, da txistu entzute gainun. Eta gu askotan hauten etzen kastik haute, eskaitzen jakiten lezinue, eta hor duen inoz salto egin bentanatik, eta eskapau egiten zen. Eskapau, eta etxien emutuzkoen belera eskinako bat, zergaitik kastigotu egin zen, da gero arratzaldi maizue beste 3 eta horantzik izan zen, neko gogorra izan zen niretzako eskolako urtea bai. Eta eskolan zonden bitarten monagillorako ikasten nuen, edo hori gero intzen nuen? Monagillo harin hau, monagillo 7 urteaz, ez, izango zen gu 5 urteaz izango zen eskolan, da 6 urteaz monagillo ikisten gainon, latina eta hori gauza lehenengo, eta gero, gero horreko moduen, juten gentzen mesara, goizeko, eta gero, omeketan da, neko mesak izitzen eundizek eta entierruek eta haren hilen orduan basko hori usetezan hilen urtekue edo hilekue edo kantak eta horako gauzak eta beti goten gintzen. Normalmente Elizako munduen sartute egon gintzen gu bai. Eta garaien otezen monagillo edo? Garaien bai. Eta gero, etorri ziren fraile batzuk, pasionistak, eta barek, zaizkuen juteko fraile juti gura gainun,
Dugu, zaparro, beratzi urte guk zer esango baino, guk ez bez, etxien, honek ez oizko fraileak uteko, ez da ez, bordun, abadia, hongo zan eurekin konponduta, pasionizazieran, eta, bueno, bai, gu bai ez, bezek esan ziarraitik, edozein lekure bai, edozein lekutera, eta olantxe jungetzen zen fraile Gabiria, Gipuzkoara, eta, bueno, han pasatzen zuen urte bi, eta gero, urte bete euban, zabaldua bien eubako oinen da izena zelan da lauazetako ikastola, eta, bueno, borra etorreko nintzen zen, bueno, fraile beste urte bete, eta, bueno, emoizkoen agurra eta etxera. Eta noiz hasi zinen? Vale, zero. Eta pixka komentatu zazu nola hasi zinen pelotan jolasten, edo pixka hasi zen hori txikitatikan, edo... Bueno, pelotan beti izen da, pelota gure jokua pelota izen da. Lehenengo jokatu gaino, pelota modokoek edo trapuekin, Elizako atarpien, edo tabernako atarpien, hauen leku pizkate hormak jokatzeko modukuek, eta, bueno, topeta gaino pelota moduko bat, eta, bueno, normalmente izen traposkuek, traposkuek egitek etzan jolasten. Eta, bueno, frailea maitxu zanien, frailetik biheldu zenien, bueno... Hortia izan zen hori, gogoan duzu? Hori izango zen, iruro inguruen. Benengo zen iruro eta batien, amar, iruro eta iruen, o iruro eta batien iruen izango zen nik izizpinea jakanpuen fraileek. Eta, bueno, esango ziren fraileek, igual, gure amari baitxari, bueno, hau deportista, moduen, guru sartu, hau deportistia da. Eta, bueno, adibidez, hor sartuztien, pelotan, ze orduen karlistak izango ziren horrego jefiek, eta nino, guraike eta ama, guraike, eta gure hango alkatio, lokazea, bazien lehen guzuk. Izango zen horko munduen, zenik, ez du jakin politikako arazorik gure denporan, ez du, eta gazizan pizkati pitzen behiruko eta iruen lauen epine behin garaiko frontoia, esan barria, da, epine bezen euren letrak eta ez dakit zemat, eta ikurrinia, eta orduan hazen gintzen sosor ikusten, ze pasetzen, zer da, ez dakizu, mobitzen orduen. Baina gero, nik enekin ezer, baina pelotan hazen nintzen jolazten, eta maizue, eta maizueri, nik erutu zena keizak, zagarrak, amak emutu zena, kangrejuek, eta nik erutu zena, maizueri, da maizue zauen eskonte rusa batagaz, ze bera Shangaien jokatu dauen, da hango antopoko Andrie euken, eta nik enoken idiari zerran da juten guntzen, gero falangi esan, eta falangera juten guntzen, ikesten ingles, o ez dakit zema gauzan, beti kastigo gote guntzen, eta baina jokatzeko gura bezun pelotan ikizti gura zaino, izin bitzen falangisti. Adibidez, falangista ni urtebete jo nintzen, Burgos aldera, zerak egiten, holako... Zerbitzu militarra edo egitea? Zerbitzu militarra ez, zan guztian zaparru batzeko nintzen, guztian amari urte. Zan zatu ziren horrek hilibeteko zerak, guardia joten gintzen, da no joten gintzen, falangeko zerako, bizi, izin gintzen zenan, eta, nik gero enteru nintzen, zer zan falangi, o zer zan izen zena ez da, eta, baina, zu espatzen zen horko munduko espazan zure familia o alkatea o sartu zentzuzuna hanbarruen, nekin euken aukurarik pelotari izeteko. Eta noiz hasi zinen edo noiz debutatu zenun? Nik hasi nintzen eskolan, irurogoian olantxik. Ingurun hasiko nintzen, Fredetik urten da, sartuko nuen frontoian. Eta 76an, 76an parkatu jo nintzen emuzien kontratu, mutiko batzuk orduen, da Kanariasera. Kanariasera frontotxo bat hauen, txikietxue, eta ikisteko eta Durangoko frontoiera zen oso handia ziren. Orduan guk ezko injarek eukin, peloti botatzeko eta ikisteko errebotea, por ejemplo, etortzena peloti atzeko horma jota gero, ezkoin eukerik eukiten ikisteko, ze urrin, ezkeinen lailiketan peloti ara. Orduan horre frontoa txikia ziren, ikisteko, jende gazti ekuteko eta ikisteko errebotean eta zelan
hartu posturak eta hola gatxik eta horrentxe, emuzkuen eukeri eukuteko, eta ni bai ez zen nintzen, lehenengotan bai, ni bai, eta, amak ez zuen gure, zenik, orduan hiblin zenik izten, sastre, berri zen, sastre bat, orduan ni harrebi esan pantalon erie, ez dakiztan hasien olako munduko zera, ez da, erropi eta josturi esan, eta ni sartu nioen, ikizten zera sastre, hane honetzen urte bete, ez dakizten martze barte, eta guramak hartu oso pena hundia. Eta hor hasi zinela, orduan esan zenun eskaini zuten kontratua Kanariasea juteko. Bai. Eta aitak zen moza hartu zuen? Aiteko beto. Aitak ez dakit, ez zuen esan ezetzik. Da, aita esan jefien, amak, emongo baimena eta, bai. Amasei urtea, solantzik, Amasei urtea, zizengo zen. Junen zena, eta, haintxe, urte bete pasa baino. Eta orduan, gazte batek ze aukera zituen, garaien? Orduen? Bai, orduen, ja, nipetzeto, ja, irureko eta lau iruan, ja, jentia zizela, ja, eskolara durungora bakatzen, ikizten tailerra o aukera hori hauela, gehitxu, ja. Baina niri ez dinen zan eskolara juteko, nik ametxu nabaen fraila, eta nik hasi nintzen pelotan, eta goizien jutu nintzen pelotan, goiziko zazpietan, bakatu nintzen haitzan motorrien, haitzak jutu ziren fabrikara Mendizabalena, eta nik jutu nintzen frontura. Eta nekuen pilo bat ordu goteko frontoien, eta adibidez, ni oso suerto honekin aben, ze orduen pilotariak Miami honek, Txutxo Larrañaga, Txurruka, honenak, txino, honek etortu ziren, jogatza bien, hemen 6 hilabete, o 5 hilabete. Da, orduen etortu ziren zaietan, da, gu jogatza gainun, zazpietatik argi barik, ilunetan jogatza gainun, jogatza ibili, ikizten, eta horrek etortu ziren, marretan oloko zea, eta horre ziren, izarrak ziren, benetako izarrak, eta gure, nian, otrintzen, pasatu ziren, zuk, are botatzen bizen pelotak goiko zarera, nik juen hartu eta bota. Eta, nik hor suerte, eukena ben. Eta inoz ez ziren, zu, venga, pun aurrera. Da, oso posek, nik hor eukena ben neko eukeri egoteko aurrekin, oso posek. Aukera ikusteko eta behin edo behin jolasteko ere bai, ez? Jolasteko, baina horrek entrenamentuan, eurekin, nik ero jokatu naben. Entrenamentuan, baina ez ebez, nik guten ezen pelotak batzen. Gehiena batzen da, botamotu muzien baten matartzeko, jolen oso posek. Eta bereiekin hartu eman zenun edo hitzeite zenun, zen Moskua zen bereien bizitza Ameriketan edo... Keba, ez. Nik orduan ekin nabazan 14 urte, 15 urte. Orduen, guretzat zen arek ikusti bakarrik izan, oso izugarri ikusti bakarrik frontean ikusti izan, Txutxo eta Txurruka eta Ondarrez eta Txino eta beste batzuk gozen, ez? Horre ziren, ezaunenak eta oso horre ziren superstars, guizilik, otengo izan. Eta Kanarieta juntzen janen, zenbozko esperientzia edo? Oso ona, oso politia. Zan frontoi, erdien herri hiri buruen hauen, erdi inguruen, eta Leoni Castillo, lago zozerreukin izena pentsatu kaliek, eta, frontotxik bat, guntzan, eta bi, bost, guntzan, danak batzu soldutzi egiten, orduen egiten soldutzi hori voluntario modun egiten bien, gero, harin urtetako estatu baturetara eta, esperientzia oso ona. Bizi modua, alta moduen, ez da? Ez que, dana ezin dut kontatu, zautan ziren biu, zamarrodu kontatzeko. Baina esango dutzu dute, nik lehenengotaz bizi nintzen lekuen, zan taberna bazan, eukien pentsino bat ospatzu zan zaten horri, eta eukien beste leku baten, Calle Buenos Aires, da guk, taberna ganien, eukien nolako terraza bat, nolako txabalo bat, eta ez egin ulo, hasi que arrazorik egotzanik, ze denpora oso ona zan. Eta, bizik entzizan, loitek egin, 6-7 persona, gela baten, eta komuna euken behien, tabernan, eta ara juteko, argirik abien, da pasatzeko eta oso karakol bat zan, eta, ez ezan, oin, zaten dut, jolen, neko gogorra izan zana, baina orduen, zan, neko normala zan.
Eta dena juntzen jazten hemendikan, edo esan duzu gazte talde bat juntzen jaztela. Denak hemen Durangaldeak ba, nik unitzen bakarrik. Unitzen beste bat Durangoko batekaz, Roberto Arregi izan izena, euken, eta bera euken nobiat, bueno, urte batzuk egun zen jolazen, gota urte, ozak izan batuk zenan. Eta nik, etorri zen hona oporretan, eta adibide gero bera bueltu duzanien, nik berakin junitzen, ze orduan izetezan, normalmente izetezan jueteko, juen Barcelonara, hartu barku Barcelonan, eta bostu egunean kandela zera. Ziko zama, karga, orduan ez da bien, ez da. Bostu egune, tarta bien, da nik, desuzen, abibien doila, bera, eta abibien, gura itxek, zema diru pineko, baina ordain duen abioia, eta ni lehenengo abio junitzena oso politzen zen. Autobusa oso politze. Da, izan, alizekin, baina oso. Da, izan, Madrilen hartuko nion gero karabela zan, izan nahi karabel, oso abio, oso politxe. Niretzako izan zen, zora garri bat, oso politxe. Bizi modu etanak eta bitzot, biu, Bueno, ingo ditugu, nahi. Hombre, segur ez entzunek. Bueno, esan, bota. Ez eta gero bertan Kanarietan nolakoa zan ze horretan entrenatzen duen, edo... Bueno, jolazte zan kinela batzuk eta partiduek. Jogatzeko baino zen, igual kinela 2, ela 3, eta partidu bat. Eta, bueno, ezke pelota mailan jakitxe hori, pelotari badaki, baina zu adibidez ez dakizu zer zan kinela eta gero partidua eta hori mundue, esan un poquito, ez dakizu, baina ondo, guretzako izan zen esperientzia izugarri bat, gure, bueno, eskeuken ezerbe, eta, claro, zesta peziren neko karuek, ez dakizu neko bereziak, eta kostatik izan zestia pagatie, zeniak kortanaz gu kontratuen zan 5.000 peseta, hilien, eta esan, eta ez dakit sozo erremotu zuen, irabaztearregik kinielak eta sozo erremotu zuen premia moduen, baina zueldu esan 5.000 peseta, hilien. Eta ni pentsetot 3.000 peseta hor pagate gainule, ordaintzen gainule zera, pensinue, da janaria eta hoxe, 3.000 eta sozer pentsetot, berreun igual, pagate gainule. Orduan eskeuken, hor diru gitxe euken, da gero, bueno, topa gainun bierra, lana bebai, etxe gainun lana taberna batzuk eta egin gainun lana, holako bodega baten moduen bebai, eta han betzet emutu eskuen jaten, emutu eskuen bera zan Valentziano bat, eta euken holako ardeuek barril txikietan, kanetaetik, eta bueno, gongo izan biela iru, guten izan bierrera, eta emutu eskuen beti jebatzen garbantzuek, eta zerekaz, pernilen azurrekin. Guretzat izan zan, joleen, arizet ikutuken zan bakarri bierrera, ze esan oso jateko izan guretzako ezauen, jateko nik orduen, areken mutu eskuen garbantzuek, eta juten gentzen egun guztietan bierrera. Eta mantentzen zenuten bitarten kontaktua familiakin? Bueno, neko berezia ez da izin nintzen, baina nik idatzen haben nahiko asko. Orduen, nik izin haben idatzen Fraileko serien denporan, beti izan idazti, ez dakizu, beti goten entzan zozi idatzen, eta orduen nahiko harremana onak ekin esan ama eta etxekaz idatzen. Anai arrebekin eta hola? Anai arrebekin ez, baina amaz da etxekaz. Zeke nik idatzen haben etxera bakarrik, kartak. Eta zenba denbora zinean Kanarietan? Urtebete. Urtebete, eta goratzen az, zozer, aurreztu behin gainun, ze bueltarako erosien naben traje bat, eta niretzak orduan zan traje, eta, gura ama guztien jagun, beti zugoti oso politxo, eta zer. Eta, aiza zan, nire ilusinue traje erosi, eta bueltarako, etorte gamai, enboteko hori postasune,
Zazolan, no? Eta ikusi zentunen, ilusioa, ze orduan Kanarietatik bueltatu zinean gareia, edo beste nobaitea? Ez, gaire, bai, atxera torren zen. Eta, bueno, etxien atzera, jarraitu entrenatzen, eta etxien, amagaz, dana guzen ja, gaztie, nire anaia gaztie egunik ikastolan o eskolan ikasten, eta nite ama bakarrik etxien. Eta, bueno, borduen gintzen, nite ama ziren, baserriko, tresna, soluak astindu eta ipini, eta... Eta denbora aurkitu zen bai entrenatzeko? Bai, entrenatzeko bai, goizietan beti entrenatzen namen. Jute ditzen entrenetan, da gero tortu nintzen, berdineko, eta gero amagaz, baserriko... Lan guztia, goiz itxi, ze, bueno, borduen, esan baby eta txalbi eta azto bat, esan ondia, baina, bueno, beti hauen bierra prestatzeko, beti hauen, baserrezen bakizu zer dauen, ez dago, beti dago lana. Eta noiz suertatu zen beste aukera hori kanpoa juteko? Bai, gero hortik muzen kontratuet, entzaietaren bilintzen durengun, ez zen, bueno, gure zofuen Mallorcara, bueno, Mallorca, Mallorca, Mallorcara jo nintzen. Eta Mallorca masaia ja frontoia handia, eta beste modu batera jolazten zen, eta jogatzen gaitu zen partiduek, kinilak ez da jogatzen gaitu zen, igual bat ema bai, baina partidu jogatzen gaitu zen, eta, bueno, zeuen asko pegaetan, orduen bierra egiten gainun. Egiten gaitu lana goizean, eta gero arratzaldean epitzu zuen partidu jolazten gainun. Da, gitxiko era, ezamen asko aldatu zueldo, 2.000 eta ezan aieketan 6.000 pesetara zera, zueldu dezingo zan, irugota zazpia mazortzi, hortxe, bai. Eta zertan itezen duten lana edo? Goizaz... Bueno, bakortu naz, euken lagun bat, neko noizu izan, baina euken arrotza zan, eta arrotza baina zarra, eta orduen, jute zan beti, nire aurretik behu bai, beti, frontoko gizona zan. Eta, harreke mututzun, guruzu duen, beragaz konpontzen etxietara, armaio zaharrak apurtutza zenak, eta beste, orduan hoxe hauen, gehiena, holago ze bierrak egitza bezanarek. Eta, goizian ebututzun holago kaso bete kafesne, enzain bade hundi bategaz, eta ahan ezkero, oso ondo, oso, guritza zan, jateko izan gehiena dirue, baina, ez genuen jatekorik, orduan jatien, da beru eta jatien izan guretzako, niretzako mentzen zen lehenengo gauzien. Eta kobratzen zenuten momentu hortan pelotari bezala edo, zenbat zan, ze soldata zan, adibidez tabernako lan batekin konparatuta edo? Ez dakit, lanak pentsatu tabernako bezala izango asko gehiago, antzera baten kobrako esan lan hileko lanetxa baina taberna baten eta guk pentsatot antzera baten izin lehikela, pentsatot ez dakik. Ze guk etxe gainoen biharra, ordu ez ziren, eta guzkuen guk 5.000 eta gero igual 3.000 gehiago. Lana etxe garretxe, 8.000 jazan dirue, eta zesta bat erosteko, eta ze guk orduen gazti egintzen zan, gazti epakizu ze pasatzen dan. Hartu baina gero eskape harino egiten da, eta baina nik ez topetzetan dirurik neu pentsat eskatu nuela etxera beharrezko moduen. Inoz, igual zesta bat bilduko zuen haitxek eta amak, hoxe, baina hortan ziren diru eskatu, batzuk eskataben diru etxera esan haitxeketan. Orduen, jiruek esatu emaile egun jiro, bale. Jiru egiten zan nire, beti otozan pizkat fuergatxo bat, holako zera, eta euken taberra bajaten gainula gehienok, bodega Santurce, bera izenekue pelotaria, eta beren Andrea izenekue raketizti izan, bera eta beren aiztea, ama maugien, oso magie, eta, antxe jaten gainun, emutu zuen, hileen pagatu gainun, ordentzeko, bentzete hileen emutu zuen, eta, nahiko bentzete tripi betetzako moduen, da beru, eta, hola, nizen zan, nahiko gogorra, oin, pentsatzen duzu, niri semieri, esan duzu, nola jungo zarazu, 16 urteaz, ez, seguramente nizko jeitziko juten, zagizu guri jeitziko moduen, joan, baina nik, 18 urteko semieri esan duzu, joan, pentsatot, esan duzu, Bi aldiz pentsatuko zanuke.
aukera. Bai, pentsatu, bai. Baina momentuan... Oso ona, itzela. Benetan itzela. Jente asko eseteko gainean, beste bizigintzan lekuko matrimonioa oso ona. Bera frontoian, Andreak bizigintzan bere etxien, lau bost o sei bai, inoz, bizigintzan, pentsio moduen, eta arek, ez euken gure modoko bizitza eta bezkariak eta jateko gure modokoak. Erramolatxia eta guk erramolatxia, beize emututzia guk eta gu jan etxe gainoen bai, gozia egunken eta orduan jan etxe gainoen. Ikizien gainoen jaten eta bizitzen. Eta zenbat zaundeten, zenbat pelotari? Hogeta bost, hogeta hamar, segun zelako temporada zan, gehitxu horre, betzea, baina hogeta bostatik, hogeta hamarrara gehitxu gora bera, hortxe. Eta normalen partiduk arratsaldetan? Arratsaldetan, Mallorcan arratsaldetan, izatezen partidu, eta gero asteburuetan gabian bebai. Eta gauian gutxi gora bera, zer du kaldea edo? Beste zen hamarretan, ordu batek arte, betxarreteko. Igual, 3 partidu golako... Eta egon zan, ogotu zien igual, esan gutxut igual, Barcelonatik, Barcelona hauen pelotari hobioak, txinuek eta hauzen jokatzen Barcelona inguruen, eta horrek etortzen zen igual, azte bete, o lo que sea, gaztelu baten, jokatzen dizitezen, oso jai egunak izaten ziren, oso boletak. Eta azten baden gure ontzinean? Urte bi honitzen zerien, Mallorcan, eta gero etorretxakun kontratua joeteko Jakartara. Eta kontratua iritsi zitzaizu Mallorcara, edo... Mallorcan zondela eskaini zuzuten hori da. Jakartara juteko Mallorcan gauzela, batzuri izaizkuen gure juena, hor zer pentsatzen da gainean, da, erabaki harteko gainean baietza, orduen, momentu hortan, Ameriketan bakarrik jokatzen ziren 6 hilabete, o 4 hilabete bezak ezeman. Da orduen etortzen ziren jokatzen Mallorcara o Zaragozara bebai, o fronteien Madrilen bebai, eta orduan etortzen ziren jolazen da, enbutizkoen eukeri joteko Jakartara zabaltzeko fronton bat barria, eta, esan guen joleen, venga, guezan, eta, jungen zan... Eta beste urtetan izan zan? Hori 70 70 hongen zan. Eta zenbat denborako kontratua izan zan? Guk urte bi. Urte bi kontratua, eta gogoratzen az, musku izan, tetano ez dakit baina, kolera, malaria, ez dakit zenbat, pintxaso pilo bat musku izan bezuetan, juteko gara, pilo bat pintxaso, eta, aiego izan egune, eta, jungetzen izan Bilbotik urte genuen, deportibotik, Parizetik urte genuen, horreitik, batzak izan bat ordu, autobusien, pilo bat pasau gintzen zen, da, izan zen, gazti gintzen zen, da, partin da. Eta, sartu gintzen zen Parizen, engainoen Paris-Milan, Paris-Milan, o Milan-San Remo, zade, ez da, Milan, penso Milan izan zela, Tel Aviv Teheran, Nueva Delhi Bangkok, Banko Jakarta, zeke, hogeta 6 orduko, bidaia engainoen bai, oso luzia. Eta, zentzan bidaia, zeintzan edo bidaia, zemuz juntzan duzentzan? Oso luzia, bai. Sartu gintzen, Air France izan zen, abia oso ondia, motorek oso ondia izan zen, eta baina oso paradak egia asko ega bezan, así que, keino jakin nun goizen bez, no zailego bi horra. Da, akortatzen az, izan zela hor, Tel Aviv, eta izan zela, sartu zen olako horrek indiako jentia, turbantiekin, eta Usain bat, eta zaten ginen, hone zera Usain edo hemen, Dios, honek, zer ropa, zer, o dutxau, ez dira, zeiken, Oiguel auren izango zen, auren botak abiezen, auren espeziak oso zer ez dakizu, baina oso desberdin izan zen. Eta, bankon urten gainun, aldateko gainun abioia, gero jungetzen bankotik Jakartara, izan ziren japonesak izan ziren, japonesak abio baten, neskatilak oso guapak izan ziren, eta minifaldakin jole ingu, dios. Arek ikusi, harinokuek eta arek ikusi, esan jole, honek ebentzet, bizkaz biztu egin gitu, Eta, Jakartara aldeko entzen zen, bizerragaz da, eta
bueno, aile guntzen ziren oso artista guztiek etorri jakuzen aeroportuen urte gaino nien, eta, bueno, izen zan, pizku nolako lorak eta ez dakiz zer, da, bueno, izen zan oso, bai, ongi etorria oso politxe, guretzako orduan izen zan oso politxe, ongi etorria muizkuena Jakartako geogentiek. Eta zer sentzazio eukitzen iritsi zinean? Pozik, triste? Bueno, izen zan gauza bat izugarria. Ze, bueno, boa lego entzan ara, da, bueno, sartuko ezko nolako sala hundi baten, eta, bueno, ez da inorin zan berbetan izketan hasi izan, eta ongi etorri ez da gizera, emuzkuen, eta, klar, guk zerbezia oso zer eratzeko beru ikabenan. Eta, Coca-Coli, jolen, bueno, Coca-Coli oso ondo, da, Coca-Coli, da, urte gainean, kanpora, ez da, kanpora esango zuen, loikin urtezun modu, mari urtezun modu, kanpora. Jolen, da, guzen, hainbeste gente, kanpoan, hainbeste 100 personan, ez gure itxetzen, ze bertako jentia, ez da, esan, jo, zer da, gau, nola toro gaitugu. Eta, bueno, sartuzko autobus baten, eta handik, ez egon urrein frontoia, ez 3 kilometro, ez egon urrein. Eta, bueno, goizela, gaba zan, eta ikusten gaino, jolen, nena, bizikletan eta zen, lurre ezkinean bizitzen eta, honek, hau izango, parte txarra, hola, izango. Eta, hain zan frontura, dekaimito, izela, ezen zan, jauz izan gun, bizotza lurrera. Nola trogo jugu gana? Ametzek ez etxerik, ez. Eta, karo, gero, gurengo gunien, izartu, eta frontoia oso beharra zan. Nola izan azun? Bazekan izenen bat edo zekan frontoia? Eza, highlight. Jakarta highlight izan dut zen. Highlight bari highlight. Ekin betxa highlight, eta aukien nolako goitan argiekin bintxe, pilotari bat botatzen, eta juntu esan Bueno, nahiko ordureko noko polite zan, bai. Oso polite zan. Baina garatzen bintzen zan, nahiko otzitute, ikusik egin nien nora ekarri guzko zan guria, ezagun ezer, eta, bueno, hau zer da gau. Hauen bolin bat hauen egin, eta bolin barriz ezan, zean proiektu bat zan, zean proiektu Anjol. Da hor duguen proiektu bat, kasino bat behuen, bolina bebai, frontoia, da gero duk izan, aukerak motorren zirkuito bat, piztinak eta ez dakizelako ikitekuek, hori izan proiektu bat ez da, eta zan selba bat, zan holako handik itxasora, o playara, hoen 200 metro, 300 metro, lizu, eta bueno, hau zan, handagoen dana selbi, dana subie, da lagartu gonako, da, bueno, hantxe behiz egin zezan, bueno, da... Zezan gutzu? Eta zu pentsatzen... Bai? Eta zu gustatu artista bezala edo tratatzen zinduztela pelotaiei? Bai, Jakartan artista, bai, artista moduen, eta, ez dut zuzen, bat eta largo eta hau zen pelotariak oso altuek eta oso guapo, baina beste batzu, eta garatu gintzen zen, bai, esango duzute, bueno, sinistu ez etxeko moduen, bai. Eta gu ongoetzen, hilebete inguru hasi bari jokatzen, ze frontoie enge hauen, baina lurra, euken defektuek, ezauen base hona enge, eta pelota jota bena gelditu egiten zen, ezaben zakarik egiten, ezaben botatzen orduen gelditzen pelotien bertan. Eta, bueno, orduan atzera beste hilebete, beste bat, etapa bat, eta, bueno, holago egon gintzen etxaroten, zan maitu azteko joklazten. Eta denbora hortan, itxoin zenuten bitarten, ze itezen duten edo, beste nunbaiten entrenatzen zen? Ez. Entrenatzen? Hanezo, beste hormarik, keba. Bili, ondartzera egin onduen, eta ondartzera joden zen, bili, futbolan egitea gaino, gu gehienak gintzen futbolako zaleak, eta futbolak guten gintzen egiten, eta ibili, gure guntzen lekuen zan oso lasai ogotoko laua, eta, bueno, antxe pasetak gainun eguna, gitxikora, beti baitxo zonduen, antxe, eskoen beste eukare juteko.
eta urteetan gainunien igual, bueno, baguzak lehenengo eta, nora junen, biu amendik. Ze gauzen, aislaute moru naguzen erreke bat, eta gu aislaute gauzen lan proiektuen, eta, bueno, nora junen biu. De urtean gainun, kamiona, eta autostop beken, amengo moduen, autostop beken gainun da. Unako, taxi, da, joa, taxi, mister, taxi. Ekarrizko nolako katxarra bat, da zara joan, jole, hemen, hainkakin freno bizu gau, hol batzuk, eta trasto bat, sartu ginen zenan, da, bueno, nola, hiriburure, jonbiu, nola, da. Da, euken hotel Indonesia, euken izen bat, hotelak eta, bueno, guzan. Hotel Indonesia, mister, bueno, guazan, jungen zezana, bentsete hotela, eta hiriburu euen, eta, bueno, hiriburu hundize, Eta, bueno, jungen zezanara, eta, han zerbezi, eta gezer, da, solo miliu, eskainun jaten, egun getzen, azte bete, eskainun jaten. Eskainun, bueno, batzu bai, ogun zina jolazten Filipinasena, jata bien, zezan, dana zango zue. Jata itxuen, jole, honek, dana da, azukeri honek zerteko ba, da, jole, no? Ezin jan, da honek ubazi zuen ainkaketa, jole, banotzu jan, batzu jata bien, baina beste batzu ikusi bakarrik, eta, bueno, lehun zen azte betean, igual amo ostegu, no? Eta batzuk ezabien jaten. Ezabien jan, da ezauen jatekorik, ezauen kozinerorik, eta, bueno, ezauen gure jefiek ego zerak, zuzendariak ezauen, bueno, orduan, kozinero bat ekarri bida ona. Eta, bai, kozinerue, eta nik esan aben, nik deko talaia bat kozinerue, kozineru ikizten da bilena. Bai, da nun, gara zen, da ikizten, arek amazei urteko zan, da, bai, ere ditu aben zelera, Deportibo esan, Bilboko Deportibo esan zera. Ez, zera zestako handik urte gainunak, zango zut fronte esan, Deportiboko frontotik, hango zuzendarietik urte gainu gu handik ez da, handik, unetik. Eta, bueno, ahun zanara, dezutzen, pues señore, bale, jolen, besti baietz. Biziz, amasei urteaz, hartu, eta etorri zanara, bakarrik. Zure esperezan bai ez emango zula, edo ez? Erdi brometan edo... Nik enaben beraz berregein, baina arek epaiz zango zaben, nik esan naben moduen, amasi urtea, nik zeuzti, gurutze jueti kanalia zera, joli nik, bueno, venga. Da ere pesango bueno, bai, pentseko hauen, ez nun deuen, pentseko hauen, bai, Jakarta gozo guela, Madrilen, o, bueno, zer, ordu bio, 3 ordure, ez da? Baina ez, 26 ordure abioien. Eta, bai, itxi abien Madrilen, da sartenak, sartenak pezien amengo moduko, honek txinuen moduko sartenak. Orduen, kozinetako gure moduko kozina ezauen, ez egin kozinau. Eta arkeu bazen sortenak, eta ez sortzeko gero bezan. Da, ezauzten niri, ezauzten anaiziek, abioien, junto zola abadie, beren onduen, eta Luxemburgora zen hori junzan hori. Mari Luxemburgo, Amsterdanera. Eta Amsterdanen, banak, haieko zen Amsterdana, eta bera, noa zoi zu bata, ni Jakartara. Jakartara zoiz, benuran Jakartara. Ni Jakartara, noie. Da, haieko buran Jakartara zau. Da, bueno, bera lagundutzun, Amsterdanen. Artzen urrengo biak nora joan bizaben, letorri zan. Eta bankoten hon zamek gelditute, ze, eukizan, sartenak eta zerak eta, bueno, nora, ezabe, inokaitzen ez ebe, eta okia biaran ez bordu beti, noan geldik, eta zenin etzara dutu izan gauzak, guzia bizena sartenak eta, zizien barreka, eta, bueno, sartu ebien abibien da, justizia Jakartara, eta, goitxe, guztia gainu nien, bueno, allego da, bueno. Eta azte bat postu zinazten, sartaian gatikan edo nahian gatikan gehiago? Sartenakin, bai, goziaz, neko urdineko zen, bai. Zenba denbora eman zenuen, frontoia konpontzen ezian bitarten edo, zenba denbora eman zenuten janaria, hemengo, bertako janaria edo jaten? Bai, nik hilebete inguru eguntzen betako janaria jaten gainun euken frontoiek, amaitutu ben, dana, baina frontoiek arazo eukizan jokatzeko, eta euken flamingo deitu ziren olako salada fiestaz olako maten, eta hemen butabian jaten, eta gu gara juteko zen bezkaiken eta afaitzen juteko zen ara, eta mutu eskuen, gorbatiaz da guzti, egin berugaz, egin 50 graduan, eta gorbatiaz ez da, jole. Osea, artista moduen, gu egin zen, jole, egin berua hemen, da. Bueno, beha jatekue guretzako esan, gero ikisi gehiun jaten,
Eta, bueno, ni, adibidez, txinue guztetate, ez asko amengu ez da berezi, baina bertako txinue jateku eta osa, ni guztetate jaten bai, gize gaino jaten. Eta anaia etorri zanean, beraz izan ja sukaldatzen zuentzako? Ba, sukaldi esan ona, esan neko txikiz esan, eta ezeken butano bat, eta ezeken gauza asko etxeko. Baina, lande guzti ere, bera jute esan goizeko postetan, hane euskizik urtetan goizeko postetan urtetan euskizek, eta hango jentie bada bizen, hane zen noseitea bian lo. Eta juten gintzen olako bazarrako zer batera, merkatu batera eta erosit eitea bezan, da bera zatitu, txalaketa, okela bera zatitzea bezan, hango jentiek ezan mobitzen ezetako, bezan, non gaitu, ez. Esto, hoize, venga, hartu, bajatu zena, berak hartu gutxi nuen, da ebetzitu zen filetik eta solumiluk eta berak, da ulipilo batan, kanpuen eskaite, ez hauen egozgailurik, eta, bueno, bentzet jatak ginen berue, eta okela, da solomilu oso asko, solomilu jatak ginen asko, arraino neko eskasa, eta ure peletan ote ziren, eta, bueno, jatak ginen bebai, baina, bepetzatu okeliaz eta gaino gukan eurera bai. Eta bertako jendeaki nola moldatzen zinazten? Ondo, bueno, lagunak egin duzan bai, nahiko lagunak bertakuek, eta erduen gazti egin zezan bai, eta neskak eta etorte ziren bezer esango txut. Hau ben, hau esan Mercedes bi leiru, eta bestiek euseken oiri bez. Eta, bueno, arkon jentia etortu ziren, igual txoferrakin, da uno Mercedes batzukin, eta, jolen, igual esekatzen, nik jogatzen nahi Urizerraz, ez da? Eta Urizar, Mr. Urizar da, amendo jentia zuri bile, juten zen, eta igual, neska bat, bile, lairu, eta Urizar, da zer esan guntzen guk. Da, bueno, hori etxera juteko, orduan juten guntzen iru lau, eta, bueno, guzan. Eta sartzen hori kotxin, da juten guntzen zen, gente oso maju, oso ona, oso jatorra, eta guri guruzkoen pilo bat, da gu azkenien gatu gintzanan oso posik, eta gatu gintzen gehiago denpora bai, baina soldotzi banuken bai etorren nintzen, baina ostantzien jente asko gelditu zen eskondu ziren baian, hemengo jentie bai, eta jentie benetan metegarria bai. Eta soldatzaitea? Zaitan bai. Urten ondoren. Eta azten demora... Orduan ameru hilibete ziren. Eta nahi soldotzea, etorren nintzen, eta, bueno, berandu etorren nintzen, barra, nire kupu pasatu zen, hauen, eta, bueno, nire aitak eta berbain neuken, hori dut dago borte zier, eta, bako nintzen, galailean erara zen, alego nintzen ara, eta nintzen, bueno, nire soldotzea egiten natorro, emo bien kartila batzuk, gatu nintzen kartila barik, eta zer nintzen, nintzen ara ofizina bat, niri iztimon hori kartili hori, eta, zelako ez ez, zelan dugu zitzena, Josuera Orbazko Urizar, etorri hona, nintzen, eta zer den, tu eres prófugo, nik zer da mezenek genuen, prófugo, y? ¿Cómo? Tu estás escapado, zelan que escapado, da, oye, estoy jugando en Yakarta, y esto, ipinia bien, gero konsulo be, o embajadi, eso se ipinia ben bai, gure denporan bai. Baina, esan baimena o zerek soldotzi egiteko. Gero, zango zu, embajada eta ipinia bezinen, soldotzi enzenkizun, embajadan bitartez bai. Orduen esan hori eukari, guk eskeio neukin. Eta, bueno, betorren zen, soldotzaren nioen harakanda gamarran, eta amaitzu zen, batez amaitzu zen, nik izan egunek posgarrezen apentzatu amaitzu zen nien, eta, bueno, ia kontratu neuken, jokatzen hemen soldotzan honditzen bitxartien asteburuetan epizuztan partidu durengon, eta, bueno, amaitzu zen nien soldotzea euken kontratu guteko, guezpan bitxera, eta, bueno, amaitzu kontratue, eta pasaporti eta, bueno, irugo eta malauan jonintza, ja. Eta zemon zapuzun familiak edo berta jutia? Gero ez oen arrozorik, gero ez. Ja, bueno, nire bizitza hori esan. Nire lana hori izan, eta, bueno, Ameriketak jutia barra esan oso goza
ondia, baina diru egitea, dolarra zan, orduen gure ametsa, eta esan, hainbeste izan, baina, bueno, bizi, ondo bizi egintzen zen, bai. Hoi izan zen orduan pixka zenuen irudia, Ameriketatik zenuten irudia pixka zen, bai. Irua ingo zenuela? Hori da, hemen bezauen gauza handik, ezauen biharra bauen, baina irabazi, nahiko ezauen diru asko irabazteriko hemen, daukari, eta hango dirue, niak hortana ziruko eta amaloban nik irabaziko nahi zen, gitxukora bera, 800-900 dolar, orduen aldaketan, diru esan, eta bizikitzik egin zen, hanbe, 3-4 etxepako txien, eta, klaro, holan, kotxe bat agaz, eta nahiko ez pentsau aberatza moduen, nahiko ez dutute, baina, bueno, orduen aukeri hori esan, eta zelan zian, lehenko nik unitzen, bostile beteko kontratu, bakarri, ja, zauen gehiago, orduen, karo, bizikitzik egin zen, zematek gehiago, gitxio ordaintzen gainun, eta aurreztu gehitxu hau, eta hori izan helburu lehenkotan. Gero etorri izan, 2016an hartua beste fronto bat, eta urte beteko kontratu ezan, eta orduen jentie lasaitu egintzen zen, kotxi eberazio gainun, bakotxak hiru lau, bi nartian, etxetxuek, onditxuek, eta, holan moldatu gintzen, gero nik urtea jokatu da zena, izen diez urte guztiko kontratu bat, bentsat. Eta Ameriketan lehenengo aldiz funtzionanen, nolako izan zen bidaia, edo ze oroitzapen dituzu bidaia? Bidaia, bai. Nik gogoratzen az, hauen pelotari bat jogolazten, West Mitzen, elgea, Durango gube, zan, Roberto, eta noren bitartez, ez dien, berak eukezan arrazuek zapatakin, hainkako zapatuekin, eta zapata berezi batzuk ibiltzea bezan berak, eta aritzek eruteko, neskizon. Eta emunuzti izan, eta emunuzti izan. Eta neuken, marrietik Puerto Rikon, eta Puerto Rikon gelditu, eta Puerto Rikon, claro, pasau izan aduanie, eta aduanan, eta saben gauza, eta beste, eta, oye, zapatra, de esos zapatos, pues me han dicho que para llevar zapatos, pues esto es para un amigo que... ¿Cómo? ¿Pero estos zapatos? ¿Pero zapatos? Ni idea, pero bueno, pues ¿cómo? Pues a mí me han dicho para llevar. Bueno, pasau ziren, baina zara, arazo eukizan. Eta, nik ez da, zozer jateko eruna bazala pentsatu, txorizueko zozer. Eruna bazan. Eta, ¿y estos? Esto no puede pasar. Yo que a mí me han dado para llevar. Esto no puede pasar. Bueno, no puede pasar. Aurentzako, ez. Are txorizu gozu, are txeko gozu. Eta, bueno, horrentzik izan, junintzen bakarrik junintzen, zeia temporada azitxeuen, nik amaitu nabien soldotzie, azitxeuen temporada West Mitzen, eta junintzen Puerto Rikotik Miamire toponaban beste gizomat niro albu juntzan abioien, jogozo majue, zagutzen, tu tranquilo, eta ido jo, Miami. Tolantzik, lagundu zen Miami, pasau, aduan, atzera, ez dakiz zer, ordu zain beste ezagunen beste arrazo, eta, pasau zera, egon zan beste mutilo bat itxaroten frontotik biel duten, hartzeko Miami, txeke, West Mitzera hau 1 kilometro, eta, beragaz, akarotanaz, gero urte askotan ez dutuna lan mutile, lana frontoien, eta, joder, gatu gutzizan igual, West Mitzeke ara, behizte, 3 lau taberratan gatu gutzizan. Nik inglesa, justo, yes, da, eta oso getxe. Eta arek, une partido americano me gusta, bai, zai badioz, da, gelditzen taberran handi guztengo, atzera urtzen atzera beste taberna batera, da, ara jakia esan danak, da, bueno, alde egun zen mitxera, eta, bueno, gero, inglesez moldatzen zenean, bai? Zotzerek izan hemen, Jakartan, zera Jakartan okun gainun peloteri baten Andri, San Filipini zan, jaizotez, zean ama duken katalana eta gizona zan ondarrutarra, eta, bueno, arek erakustu zuen guri, bera ingles, pizkat arrazaldetan, ikesteko, bai, eta ama katalanak mutu zuen txokolatie. Txokolatie jatarretik ingles, eta dana ikeste genuen zen. Txokolatie, oso maja, gente, oso maji.
Hoxe. Eta bueltatu zinean eta taberna guzti horiek pasa ondoren, Westpalnitzea iritsi zinaztenen, ze impresio edo... Bueno, gabazan, junitzen zera, zuzendariana, eta, bueno, berbetan bere etxin, eta egon gaitzen, zatetxo baten, eta, bueno, nik ja neuken beste pelotara bilen etxeko bizitzeko leku hartute, eta, bueno, handik etxera joen, eta, bueno, gero, nik inan ez den bizek, bata zan esarekue, markinekue, eta beste durungokue, eta, bueno, haintxe, urte barreine joan gaitzen zen, así que gehitzen zen nobatuek, eta, bueno, astiro. Denboraldia nahiz asko zen? Azte zen hori septiembre inguruen, septiembre, oktubre hori zen. Bai, da aprila maietza arteo, hote zen temporadia, orduen. Eta gero, atzera, etxera. Testan bat odera mantzen honen mendikan? Bai. Ara, bai, Ameriketara bai, bestera, Ameriketara zei bat, zazpio. Bai. De niko eskazak ero nabazan. Bai, niko eskazak, bai. Ze, orduen hauen, pelotari asko, eta, klaro, zesterupe hau zen, biherra asko eukien, eta, klaro, atzeren gue, nahikurarik zeuri guztiku etopeti ez zuen eiken, ez euken denporek egiteko. Orduen baitxe zenun, beste baten aldanak, ez dakizu, eta nik egun nabazenak ez ziren onak. Eta zeusten, zuzendarek zeusten, temporadia jokatzen ez zeusten. Bueno, datorren urtien, onago zezak elkartan mozuz, ez etorri, Gatu etxien, ez zeusten. Eta, bueno, gero topan nahan beste bat, eta berrizko bat, da Miguel Angel, da, bueno, aragaz ondo, neko ondo. Eta, bueno, hauxe izen zen, lehenengo zera, kontatue Amerikak egin, hauxe izen zen. Eta amekin, bertako jendeakin, zemozko esan zen tratua edo? Tratua, Westpalnitzeko jentia eta esan holan neko hotza zen. Zeke guk ezken harremanik eukin, Amerikan eukin oso, nik delo oso gitxi, Westpalnitzen. Gero honetzen jokatzen Nippon, Rhode Island, eta hango jentia esan, zabalaue, eurekin egoteko izketan eta laguntzeko, zatitxe errazeue, Westpalnitzen zan jokatzen zainoen, da bakatzen beren etxera, eta zainoen nolako zirik egitzen. Taberna eta akute zanen, baina gitzik gara, kubano eta horrek egin jauen. Westpalnitzen aldien kubano jentie bauen, eta orduen horrekin, harremanak ez jau, etxe genuen zen ez da, baina Amerikanuekin, neko urrintxo gaten entzan. Ezagun hori harremane berorik ezagun ez. Eta jutezian bere partidu eta hola ikustea, baina gero... Hori da. Bai, oso jente asko barrez. Jutezian 3.000 pertsona, frontora, azte burutan, azte bitxartian bai, Oso ondo, esan frontoa hundia, baina esan txikia, 3.000 holako mateko pentsatuz lehenengo Westpalnitzeko frontoiak, oso politxo, zaintza ben, bera zan judi holako mazan, baina zaintza ben oso politxo frontoia esan, artista bat horretan, eta bueno, jentie be, Amerikanuek gero ziren, ulertu asko ezaben egiten pelota mundue, eta orduen ikustabinen tantu politxeko lokazea, txalue jo, eta baina ezaben ino solan txisturi joten edo batzuetan almeteko ez eta fallo egin duzu, baina Amerikanu berez esan neko nazaile pelotan ikustekuen eta txalue joten. Kubanuek eta ziren gogortxuek, horrekin ezetza bien pizkat peloti eta arekin esan duzu zen, metea kasa eta esan duzu, patatusko nolako, lantzibi patatusko nolako, frontoien, Eta zuen bizitzako egun normal bat bertan, nola izan zuteken edo? Esan erraza bez, así que esan txarra, bizi modu pelotan, guk eskaiuna nekatu asko egiten. Baina zan, egun guztitako, así que domeketan ekoitek egin jai, eta aztela desapotura izan, aztelena jokazioen eberdizen eta gabian. Eguaztena bebai, gabian da eberdizen, eta zapatuen bebai, eberdizen da gabian. Orduen, egun guztietan zan, neko gogorra, burutikan zan neko gogorra. Eta orduen, kontratu eta guk gazti egin zen da, kontratu ez jarraitzeko, erabazi imi izan, ez zegoen beste modurik. Orduen, erabazteko, ez da erraza, erabazi beti dakatza.
eta, bueno, pasetak egin zen gure ratxagonak, honien pozik eta txarrien, askotan ez du, ez du, da kontratu ametze zan nien da, oso urduri, hauen, ez hauen, neiko, izatea zan, Euskal zalantza horrekin, hori da, baina ezen duzu egun guzti eta jokatzen baino, domeketan ez erezik, beratzeu funzioa etxe genio zen aztien. Eta genio zen, eta, hombre, irabazti eta oso gatsa, irabazti bai. Bertan pilotari onak zeuden orduan, momentu hortan? Bai, neko onak, batzu zen, betiko moduen, frontu bako txin, egu zen, 5, 6, 7, 8, hor atzenengo grupuen jokatzea bienak, honen naziran, berandukuek, eta pilotari oso onak, batzu baina sartxupu bai, da leku askotan jokatikuek, eta gero gaztetu datotzena, gatzetik jarraitzen, eta neko kalitate honako pilotari bai, eusen bai. Asko gintzen zen, da askotatik beti goten da denetatik, baina oso onape bai. Eta goizetan adibidez tordu kaldea edo jekitzen zinartzen, edo ze normalen partiduk eguerdi eta gabea lehen. Bai, bueno, betiko gaztiek bakizu, gaztiek gure nien gero, ez da? Baina normalmente la marrak inguruen, erosketa pekuk egin behar zuen, dendara juen, erosi, eta bezkaia prestatu, urte batzutan horrean etxe gainun, eta orduen bazuk egin behar zein zen aurre gauza guztizek. Eta gero topatu zuen ondartzara, onduen urrien ondartza, oso ederrak, eta ondartzara juten gentzen nola, eta ondartza bat gentzen zen, huelte batean, uretan ibili, eta oso hona zen, eta entrenatzeko eta eskaitu nolan, beharrozko egiten, jokatzen gainun zen, egun guztietan jokatzen gainun. Ordu ez duzu, jokatzen muzu hilien baten, aztien baten, entrenatu, egun guztietan zelan jolazten gainun, eskainun egiten adibide batzuk, jokatzen bien, eta gero entrenatzen garatzen ziren bai. Asi, bakutsak egiten beren, segun, gogue. Eta zen Moskua zen orduan familiak nintzen harremana? Ona, nik beti mantendu dut, nik idazteko honeko nino seguinen arazorik. Etxera, beti, deitxu bai, igual izango zute hilebetera, orduen barrez, nik arazuen euken, idatzi izan, deitxu gutzuet, zer egunien, amabiletan, tabernara orduen jumizan garaizen, tabernan egun bakarrik telefonu orduen tabernan jumizan, eta tabernan, egotu zinen, igual gabonetan. Deitxu zenun, gabeko sortzietan, tabernan deitxu gutzut. Haitxe egotu zen, ama ez, baina haitxe, egotu zen tabernan, jai egona pasau, ez da gize, telefonu ipini arte, gizizan berandutxu, holan, da jakartantik eta adibidez bolantxek etxeko nion berba. Nenengo idatzi, egun ipini, kartan, eta gero dentzik gaino tabernana. Eta zertzan bertan bizitzian gauzaiko berena edo? Ameriketan, hombre, bizi nahiko ondo. Zeko izan, danak. Askatasuna agian ze... Zerpinen pixu baten bestela edo... Normalmente ziren apartamentuek, etxetxuek, apartamentuek izaten ziren. Eta... Hiru lagun bizitzen azten ziren. Bai, hiru, lau, bost, eta, batzutan zeibe, segun zelako nortzuk eta igual batzuen ezin orkestu, leku eta igual bost o zeibe, ez da gizu? Zelan zan, hiru hilebete o lau hilebete, ez egin nolan. Baina... Nahiko ondo konpontu engentzen zen, nahiko ondo. Ze grupuetan, zuken biozu, zero grupuen, gitxi gura, kotxe bat azibiltzeko, biozu, ze, klaro, oinez eziken ibili. Ze nahiko urrin eusen, nahiko urrin. Kotxea biozut, danetako. Ondartza dakuteko bai, ondartza dakuteko gu bai, ez egon, niguelo gongo ziren, 10 kilometro, 15, baina, kilometro, diz, luziak, pentsatzen zu, ondartza launtxe edo baina, igual izango diz, 15 kilometro, kalietan, así que, baina, ordu, hoxi zetezan, bai. Eta zen demora eman zenun bertan? Nik nu esan nahien, 74,
zortzira arte, etorri izan greba, eta gero greba hori zen 3 urte, da 81 entorren nintzen hona. Baina... Greban parte hartu zenun? Bai. Gogorra izan zen? Oso gogorra. Bai, oso gogorra. Eta ze egiten duten edo eskolastia edo mehatxatu zenuten musaba edo zein zen? Bai. Gu zabalik egun gintzen berbaiteko, izketak egiteko, enpresako jentiek, baina haurek zuen gure berbaitarik. Haurek zuen ez, guk eskatzen gainune, guk euken baimena eta dana, guk euken hori euken gainun. Baina hori lortzeko 3 urte pasau izan huelban. Haurek 3 urte eta bene epeketa bat, horre epeketan guk erabazi euken hori epeketa, baina 3 urte itxaron behar izan gainun, hori epeketa etortzeko. Eta berez zer zuen reklamazioak, lan batentzako betzia? Bai. Eukitxie sozer, eskumen eukitxie sozer, eurekin berbaiteko eta lan arloen sozer eukitxeko urtero, eskatu sozer gehiago, o seguridade batzu gehiago, o ez esango zut, erretiroko sozer eukitxie, horako goza, azken baten ikuste gaino frontiek oso ondo bezala, ze jente asko bilen, eta borduen, batzuk ere bazen ondo, así que pelotari onako goiko mailakoek eta ondo, baina bekue beti horro betiko arrazoa, ez da? Hori grabako arrazoa izaten dira, baina lan guzti be, ni pentsatot, batzuentzako gauzak txartu egin ziren, eta beste batzuentzako ez zegoen beste aukerarik, ze beste hori bezai bine moten aukera ondik konpontzeko enpresak, eta azken baten batak eta besteak, hor guen ziren guztiek, eta... Eta 3 urte horietan, ze izan zenun bitartean? Hortetan, lana, egite ginen lana, eskupetik, o lo que sea, zegoen besterik, eta, guk etxe ginen, adibidez zangutzuk, lana, guk egunkariak zabaldu, goizeko ordu batatik, goizeko 6 arteo, izatetzen, honek jentena zerren egoitzetan, izatetzen hotelak, igual, 10 pizikuek, eta zugartatzen zen periodikuek, mututu zen, gunara, epini, eta sartu olako erosken moeko karro batzuetan, eta pisuti-pisure, jutezen eukizuzun kalendara izue, eta lehenko pisuen, 5-6 hartzen beratzen, ameko gota bit, eta ameiru arte. Holantzik 3-4 hotela du izan, eta hori, da gero beste zerien, honek jardinak ipiten, jardinak uzeten da asko bedarrak ipitxie, eta oso gogorra zitzen, ze eukizan txintxorrizek, da jolene, azken batean zozo ipitxik gainun amez, otantzen jane jingunzkunen txintxorrizek, txiki-txikiak horriak, baina oso txarrak, eta, hanbe, hanbe olorak ipitzen, edo, zuluek egiten, edo, hori eta, beste batzuetan nik egin zen biherra, gero kamioekin txoferro bilintzen kamio batzuekin eta mobileik eruten, eta italiano batzuekin oso famoso ez ziren, eta, alauena, etortu zena, egin egin zen. Normalen, zema denborako zian lan horiek? Denbora batako? Egunekuek, ez zeuen kontraturik, ez zeuen, esatu zuen, Egunean esatu zuen, inbertsioa openatu... Esango duzut, horre zerien, jardinetan hor, horre esatuzko, segun zelago biharrak hau zen, gogorra bazan, adibidez niri, zelan txikizien nintzen, eta esatu zen, zuk zerrengo zu, orduen zu, gogorrenak altzabi izan, eta mutu ziren, esatu zen, guru zutatorren azin etorri, lorak epin bidiez, olorin bidiez, gauza makaltzu lo que sea, guru zu etorri, eta hola guzti biharrak egiten ginen zen, eta andrak, emazteak, etxe garbitu, eta zelan ahalan, bentze, bizitzeko meste ataratzeko. Eta gero, eukiko nion honako sindikatu bat, kotxiena zan, eta horrek, emotuzkuen hilien €100, hilien, eta seguru bat.
eta eso, seguru baten moduko, eta, bueno, hori egunke mentzez segurtasun moduen, eta gero handik aurrera, bakotxak kobreta mauen, kobreta bez, gupe etxe gainun, zeuen bierra, eta mutu eskuena, gitxigora izaten ziren, 6 dolar, 7 dolar orduko, dizitzen zaren orgo zera, eta, inoiz kostatu jakumu bai, kobretibo bai, baina... Eta lan arkitzeko zailtasunak izatezen dituzten edo ez? Beti onda bat emat, balio zuena eta topatu zuena lanak. Eta adibide bat onzan durungo gue, zarraga, arek zela zan mutile, arek topatu zuen lana, bera izan barrez, zela pilotu izan, amitxe, abionotakin ibiltzen jenti eruten da tasi moduen, eta bai hor Polonian hori izan egian azientatu urte batzuk. Da, asan oso hartu puta zela lana, da, guk, guru zukuti bierrela, nora, bana, venga, guzan da. Fuete gintzen da, normalmente, gula otozien bai, gula amerikanueko mutileko, bierrien, da, handik azte bideo iruen, bezatu zain, bueno, honek, pelotaria gu, ingles, gitsi gora bera, eta, baina, esan gutzu, bierra itxe gainun, eta orduen, eurek esata bien, baina, honek, ez egin bierra itxen dabe, da, esan gutzu, orduro juten direz, goizien orduko, eta, akabetako bez problema asko, eta, bueno, neko gogorra ez esan, urte, da, nek ezin dut sinestu behin, baina, bueno, pasau zen, eta... Eta zemozkoa zen beste pelotari batzukin zenun harremana edo? Normalen elkartzen zinazten edo bertan? Ez, gitxi gora bera, ezketzen urrin bizi. Normalen zuek ibiltzen Hori da. zinazten elkarrekin kuadrian? Gitxi gora bera, ezauen, urrin ezketzen zen bizi batetik bestera. Eta orduen, bai. Neko, hartzen gaino zen igual apartamentue, fronto neko urrean, eta gitxera bera, aldana sartu guntzen olako leku baten. Askotan ezin izan, ze apartamentuak ezauzen garbi, kukaratxie, eta batzuk ez da batzuk ona, ez da batzuk txarrak. Eta orduan, batzuk gutetzen urrintxua, baina esan guntzen, harremanak oso neko ona beti eukin duguz gure hartien, tomeketan bezkaitxo bat prestau, eukin gainun soziedatxo bat txoko bat pepine gainun, da oso ondo, txoketa jutek izan, domeketan da bezkaitxu egiten, eta oso ondo pasetak gaitu. Bentzat posiko, aldana posik bizi gintzen bai. Eta beste euskaldunekin harremana bazten duten pelotariak ezienak edo... Pelotariak ezienak oso egitxe hauen, gure partien, Gure partien barrez kubanu bezauen asko. Miami aldien kubanu be oso, kubanu betana da, esan, Miami dekuti izan, erderaz, ingles nok egin dago hemen, ez da inok egin ala. Zetan azien, ze habla ingles ipitza bien, zeretan, dendetan, ez da gizu? Da, gure, pamitzen da, pamitzen Orlandon, hortik iparrarutz, gitxia hoitxe zan erderaz. Orduen, guke harremanak gure jentiekin gitxi ezauen jente asko, kubanuk, bauen olako kolonia atxutxo batzu, baina ezauen olako erdelun, gure modoko ezauen jenterik gitxi. Ezauen, esan gutzu, aidajo moduen holan, horre ezauen. Eta hemengo festak eta ospatzen dituzten, Euskal Herriko festak eta... Bueno, guk beti, akordatanaz, Mallorcan, San Ignacio, egune zan pelotarien egune. Beti zan, San Ignacio zan pelotarien egune. Eta, San Ignacio egunien, ez da gitz jaien motuzkoen, baina etik gainon, eta enpresak epitza joan luntxeo, epitza joan amarratakue. Fronteio zan, itzela, Mallorcako zan, itzela duken patio bat, ikusgarren itzela zela fronteia binan, itzela duken patio bat ganien, holako 3 metrora. Eta han etxek gainon, holako amarratako bat puntuzkoen, beti izaten zan. Zen nazio izaten zan, pelotarien egune, nik hori izaten got. Doztan ziren, amengo gabonak, oloko zea, alkartuten gentzen zan, gure, danopez, etxien hundizek, txikizek. Baina beti alkartak guntzen zan batzuk, gabona ospatzeko eta urte egunek, eta
Baina, gehiago bai, igual, tomeketan eta beti gote zara sozerra itxeko, paellatxo bat, besti, txarriko bat, egingo sozerra. Topetak inozen nolako goizako bai, eta eunbie bai, horre, zerbetan, ote ziren, baserri txarrak eumak eta eugizan bai, eta, bueno, bai, nik pentsatot biziki ondo, nahiko ondo, posi bizik nintzen zelan. Eta zen denbora egon zinen bertan, esan duzu? Ba, nik egon zen 18 bat urte, meretzi, Bertan? Bai. Eta bertan ez dautu zenun, zana? Ez, hemen, bai, hemen gue da. Eta orduan ze izan zen, 3 urte greban ondoren jarraitu zenun gero pelota munduan, edo? Bai, bueno, greba amaitzu txate mundu abia ja, amaitzu behar ez izan paketa, eta, bueno, guk eskatzak egin emuzkuen, baina zan ikusten atzera movimenturik, ondirik, eta, ikupeia, nik 40 urte jokas eize, eta, bueno, nahiko loritxutu bai, eta jolazteko, ez euskuen niri eta beste bateri bentzen, ez euskuen, bueno, emun gutzu ez eusi diru hori, da gure gozue, hartu eta kontratu ametzen da. Bueno, euskuen $5,000, eta, bueno, bale, gu posik, hartu gainun, eta agur, eta gaur arte. Bai, beste batzuk, jarroitu abio jolazten be bai. Bai. Gehiena, izin zina jolazteko gaztetxuk eta, bai, jarroitu abien urte batzuk jolazten bai. Apurka prego junda beruz, ez da barranka, eta, zaren gutzau, penagarria da, baina, ez da, zerren gutzau. Zer suposatu zuen pelota mundua zuretzako? Ze izan zen zuretzako, edo ze izan da zuretzako? Pelota mundua, oso politxe, zeutu pilo bat jente, amenguek, iputxek, amerikanuek, mexikanuek, eta zaguzu ni barrez nahiko zabala, eta berba itxeko, eta jueteko, eta itxeko gauzak, eta niretzako izan da oso politxe. Zaguzu, justo zara, azpetxien, zumaian, ez dakiz, leketxion, andarro, leko askotan deguzuz markinen, askotan jenti gute da, oi, hombre, hola, eta... Zik, guretzako pelotari zera izan da, asko gentzen boa, eta orduen egin duzu nahiko familia ezagun moduen, familia nahiko amaz harreman honak, ze beti gagoz, egun guztietan bat abestien aurrien, antrio, umie, besti dela, beti nahiko alkartute, egun gentzen, alkartu gentzen zatezek gehiago, hemen baino. Zegoen zuen, zentzen gezu, hori horre bizitzala, hemen, amagaz, por ejemplo, eta amaguz, hasi beti ematen. Eta han, detxik ginen, azte guztien, detxik ginen, amare, zela, eta besti, bien, ondo. Eta, en cambio, bertan, gu, gaur artien, alkartzen gentzen asko. Orduan zuretzako ogibide bat, baina zerbait gehiago izan da. Bai. Oso, niretzako, esperientzia moduen oso ona. Laguntzen, jenti ezetzen eta aberatza, oso aberatza, Oso aberatza. Ni barriro izango nintzeke, pelotaria, seguru. Bai. Jaioko bazina orduan? Ni gustora, Beste goza detorrek beni, izen, pelotaria, zengen. Neiko izen bizimu du ez da erraza, ze irabazien biozu, irabazti ez da. Zagun zuzuken bizu biharra fabrikan, bueno, enbiozu hau pieza, 1000 bider, bale, baina beti bardine. Han ez dagoen hori, oan enbiozu eta irabazien biozu. Zeran oalan. Bai, esan guztut, hombre, sistema bat zan bai, zu, zabiltzen pizka txarto ezin urten, lagundu itxutzu bai. Zer numuruek, batetik sortzira, bata zan, fazilena, birritzen sartzen zara errezez. Da, bosgarrena zan, gogorrena. Ondo bazentzen jokatzen, bepitzutzuen postien, 6, 7, gogorro, zu ondo zabiltzen. Eta pizka makala da biena, lehenko numerue, arranka daiken, eta, bueno, holako zeze hauben, eta, da mundu bat, oso politxe zizan, oso politxe. Politxe, bai. Eta kaskoakin jolaztetan duten? Bai, kaskoakin. Ez, kaskoekin durungo nazizela pentsatot, Ni pentsate kaskoekin hasi nintzela, bueno, Jakartan bai. Jakartan kaskoekin jogatzen ginen pentsatot, Pentsu, beha durungon, eta nire hasi nintzen 72an,
Zudutzen atorretzen, hasi nintzen jokatzen da bai, orduen txiketzen, orduen jokatzen, aurrelaria bakarrik, Azelariak zabien jolazen kaskoekin, kasko bari jokatzen bien, aurrelaria bai. De Jakartan, pentsatu dut aurrelaria bakarrik jokatzen bien kaskoekin. Azelariak jokatzen bien kasko barik, ez egin problemarik. Pure gogorra eukin da, ez egin problemarik. Eta noiz bai lesillo bat edo garrantzitsua edo izan zen hon? Ez, nik ekin da suerte oso ona, handia, bai, ekin da zu lesioa, bai, bolak, Kargatzia. Bai, kargatzia, eta bila lesio holan gogorrik, ez dut ekin, oso suerte handia, oso handia. Bai, oso handia. Ze, ikusi dugu, haikak apurtzen, bezu bolia apurtzen da jauzten, eta neko guzak oso gogorrak, neko joren izan du, ez da dilatorri hori, baina, bueno, batzutan entorri ikena, eta, baina, nik neko suerte, zugarri, bai. Eta gertatu izan duzu ez du partidu baten kontrakoai edo zure kontrako lastan ez nahi edo zerbait, bai, suston bat eukitzia edo lapiskat... Bai, benik gauza, enki apurtzen eta bezua eta atzen. Holan, akortanaz, horre biok batak saltoen eta ez egon nola gondo horma bat euen behien, sarien onduen eta saltoen itxartu eta enkien, erdi apurtu da ben. Bat, eta beste bat kundue, joa ben horma kontra eta atara izaben. Ostantzen holan, golpie bai, golpiek esango dutzu, joko asko eta lurrera eta kononzimentu barik eta zan, lehen zepaso dut eta baina, bueno, holan garrantzitsureko lan ez aurketu eta, bueno, postenaz, ezin guztia ezin gutxie, bai. Eta partidun bat hola gogoan dezula oso gogorra izan zalako edo oso politia izan zalako edo? Bat akordanaz, da guk askotan esatzen dugu, egiten dugu urrian, atzenengo barikoan egiten dugu afari bat, veteranueko sarroko erretiratu pilotakuek markinan, eta, bueno, uten gara, igual, leun de piku, lo que sea. Zeizatea, bakatu, urtean behin? Bai, urtean behin egin du, bai. Horrez gain bai elkartza zehazte edo? Horren gain ez, askotan, Gero goten diezu, frontoian bakotxak beren, Juan Beach, Orlando, izin da bai, igual urtean baten, hori da. Guk egiten dugu beste bat adibidez, Jakartako bai, egiten dugu, musikan, baina batzutan aldo zokuen, da beste batzutan bezin zokuen. Eta musikan noiz zitezu, Musikan ez da inoz iziten dan. Baina, pentsu, udan iziten dela, bai, udan ingurun iziten dela pentsatu musikan. Lehen gurtien izan, perroi urteko omenaldia o eukin gainun. Eta nire nintzegoen, Beni eukin nintzen, menorkara, hauski jartzen. Baina, bai, da oso politxe izan pentsatu, oso politxe. Berroi urte jungintzen zela Jakartara. Da, honek oten da beste goten gara, fronto guztietatik gitxu gara, zoaz ere goten gara, da oso ondo, da, bueno, han urtetzen da bide gauzak, eta batek esan duzen, nimino sarrobe, altunak, ondarroguek eta izan parrue, hoi urte, da Durungon, izango esan, zapatuka abi, eta lehenengo partidu, jokotxo gainun, eta bat zaritu inzan, lauti bata, zaritu inzan, da ez egon besterik, eta orduen epinen guzkun beratan niri, banamana jokatzen, banako jokatzen. Eta asan maizu, nire aldien, esakile latin. Eta, honek irabaziztan niri, 22 eta 21. 22 jokatu gainun, ez, 25 bot edo 24, ez zen. Honek irabaziztan Durangon partidu bat, nire egin esatzen zen. Bai, akortan, bai, bai, hola guze zerak ez da, baina, bai, da, bueno, nekin du berba, askotan danak denpore bestu egiten. Danak egiten, baina goten da oso giro oso ona, oso ona bai. Eta sariren bertan zen dela? Saria, bai, batzu bai. Bueno, egota zan barrez sariak neko emota behizan, bai. Buzan mitzen, neko sariak emota behizan kinila bakotxetan, zeigarren kinila, zazpigarren, o amaikagarrena, igual, telebistako kanal batek, o radio kanal batek, eta holo goza egote ziren, trofeoek, eta bueno, zu jokatzen mazen joan, batzuetan, bai, irabazin abazen batzu bai, beste bat irabazin aben, kinila gehien eta naben bai, urte baten. Kinila gehien irabazin abena, eta... Baina, bueno, neko honik... Zemozkoak izatezian sariak? Sariak zemozkoak izatezian? Bueno, sariak izatezian, gitzu gara, izatezian kopak,
trofeoa bai. Trofeoa, eta, bueno, izen bazan, kinilak gehiena erabaztie, temporada bakotxekoan, igual izango zen, segun ze motu zuen eurek egiten zera ez da kontuak, eta segun zelako zu zintzen zen bebai, una edo mediano o txarra, baina izango zen, $2,000 dolar, nire emuzien sortzireun, ze ja nahiko rebeldi nintzen, eta, ostantzien, izet izan hortxe, gitxo gara bera, €1,000, €2,000, eta una bazan, igual, Ari, amengo moduen, zike munia egin bateraz nago, emut utziena, ez da gizu, holagoan. Eta ze mozkoa zan, zer da gehien botatzen zenuna faltan hemendikan? Familia edo ohiturak edo... Hombre, eutirak asko, han ez hau ezen, eta gu beti euken amengo jaien giru ez da, eta gu musika beti ototzen, amengo musika, o txistularitek, o tantzak, edo gure, normalmente izatezen gure giru, amengo giru, ez da? Eta hori impotatuzu beti, eta herriko jaiek, gabonak asko, orduen, oin, ez da, igual emoten, baina orduen emoten guntzen zera hondiek, gabonetako familia neutie, eta gero jolazte, kartetan jolaztie, eta ez dakiz zer. Adibidez, zerien West Famitzen, eta gradu piztinan, hartzaldeko lauretan, ez dakizu, eta gabonak. Eta zan jo, hau txek gabona diez, ez dakizu, eta ez zutzen, hotza, ez dakiz, gatzen hotza gabonak. Goizien baten dugu inoiz, goizien oso ondo niporren, amengo aldeko zera duen, hotza eta polite, oso polite. Eta zema denbora bantzinen bertan? Nipor esan, West Famit da Nipor egitea, temporada bat etxe gainu West Famitzen, eta gero beste sarti bat etxe gainu Niporren, da hori, liru urteo, holako mate, gero ja etxe bien urte guztia, hasi zen urte guztia jolazten West Famitzen, urte guztia jolazten Niporren, eta hau zen kuadro bi hau zen, eta nik gatu nintzen West Famitzen, eta gero hortik jo nintzen Orlandora. Orlandon zen denbora mantzen, no? Orlando sortzin, 6 urteo, ametxu arte, ja. Dana guzti beratzi urteo, eguelia ez da. Da Orlando euken beba, euken Quincy, beste bat, euken pizkate iparraldera, euken beste bat, euken fronto bi eukezan, eta jokatzen Orlando, eta jokatzen zen Quincy zan holako selba bat, nik zela nio inan frontoie, eta honek koloreko jentie asko eguen, oso asko eguen koloreko jentie, baina funtzio, ibiltzen zan, akordan, zapatuetan jate gainon, bertan gagate guntzen zan, bizik gintzen 60 kilometrora, zebitzetik frontora, eta jute gainon Bezkaiaruan, eta gaitu gainon barbakoak parkinean, eta txuletak edo handetxe gainon, eta akordan basauntzek eta, anote ziren, parkinea ato ziren, basauntzek eta, oso ikusgarri izatena, oso politi, eta oso nik zelan egin zuenan frontoia. Agertzen zan gentie kolorezko barrez asko, jente asko kolorezko gentie, eta argin beharreman egiten ginen zen. Ez, tabernia euken onduen, taberna jutu gintzen amaitzutak ero, barzen zerbeza bat jutu gintzen, da beti batzak ziren barrez harek ez egin inoz txisturi joten. Bakarrik txaluek eta eginek irakutzen zuzen, oso gente, jatorra oso, guri bentsete frontoien, keinu neukin inoz arrazorik eolako jenti egin. Eta Orlandon, nola bizi zinazten, edo... Orlandon ziren, ja zan... Honekin bai apartamentutan bizi zinazten? Orlandon eroso ginen etxea bat eroso ginen, da nik eta beste batzuk, hasi gintzen urte guzti jokatzen, errentie pagabari, etxe eroso ginen, eta etxetxu bat. Eta zenbat, urte bi, egun ginen, olako bat, ja sartu zen zeran, greba, eta greban batzera saldu imi ginen, dana, ze zeuen dirurik, eta, gero batzera apartamentura jongitzen bizitzen. Niak hortonaz, barrez, $82,000 olatzik pago ginen etxea, barria, jardintxuaz, eta leku lasai baten, eta euken lagotxu bat euken, onduen,
kanpo deportezkeo frontotxu zen, eta gu bat, baino bitik entzizan laguen, holago euken aritxu bat ipinitxe, eta gero kokorrilo gonzan. Kokorrilo esan ondila, baina bai, gero, debakatu abien ureta sartzea, baina bai, ikuste gainun, esan urtetan, bai, esan ondia lagua, neko ederra, baina ikuste gainun, bitu gando, Ez, debekatu bien, gero, hori pesa bien jakin, Genti entero izan zela nahu zen, bai, esan ondia, baina neko ondia esan bai. Eta han kokorrilu da, hemen eize txakurre genuen izaten, baina, bueno, pilo bat, bai. Okalan adibidez, oso asko, bai, ozen kokorrilu. Eta klima hoitzeko eta arazoik edo nuten? Bueno, guk arazo asko ez, etxoen, bero. Oso beru esan, baina gehienak apartamentuek aire aixegotza dukien, eta, bueno, apurtu zanien, jodertze. Baina ostantzien esan gurutzuz, neko, ondo, aixia ez da frontoian ezoen arrazorik jokatzeko, aixia huen, aixegotza, eta, ondo, neko, ondo prestatutu zegoen gauza bai. Guk horre ez dukin arrazorik asko. Eta greba bukatu zanean, orduan izan zen, ja erabaki zen Bai, guri muskuen hori eukerie, eta, bueno, guk zazuen, bueno, nipe ja perrago zemate urte gehiago jokatuko zela euken, aukera asko gehiago ez. Eta, bueno, hartu gehiago erabakia, etortzeko. Zai izan erabaki hori hartzia? Bai, hombre, beti, izin da zure bizia, ez da? Eta, bueno, gero zelan amaitu izan bai, ez da gizu? Amaitu izan neko gaizki, txarto, eta, bueno, Ez da nune bai beste ditzeko aukera izan, ez? Ez, frontoian ez, keba. Ez, gauzak neko, además, hausen eskirolako bai, eta iso, eskirolako esan jokatzen, eta ezauen aro honek egoteko bertan. Da, hartu trastuak, eta kotxi erosi naben bebai, eta kotxi ekarri naben bebai, abrera atorrezan kotxi, eta gero, algun guntzan. Umiek egun mutilbian jaiota. Bueno, batak eusan lau urte, haneko ondo, bestiek 8 urte. Hoizte urtetan? Largo eta sortzian. Largo eta amaikara. Amaikaren torrek entzizan. Martxoan. Eta mutilia batak 7, 8 eta besti 4. Eta 7, 8 eneko eskolan sartu eta buen, harake inglesen munduan sartu duen, da besti badakien, jute zanek ikarora, baina da ingles ondo jaben bai, txikia bai, oso ondo. Baina, bueno, hartu bizan zuzer, erabakia, eta guk han eskenun hartzen hemen zer etxeko. Hemen bintzet, behar baiken duzu iketa bat, biarra lana topo zeinke, edo beste aukera bat, niretzeko hauen hemen jo gehiago. Eta emazteak animatu zintuen erabaki hori hartzea, edo... Bueno, emazteak badakio, amenguek dire neko horretako gizonak esaten damena, gitxogora bera, aurrera ez da. Baina, nire handriak han garatzeko esekoen arrazori bape, Bertan ezautu zenun? Amen. Amen. Zein zenun, bisitan bat edo... Bisitan baten, nik euken koinetu batek eta nahiak taberna bat, Juantxu, Durangon, eta horre jabe lana. Horrek, kamarera moduen. Anaia lan intzuna zurekin bangoke? Bai. Eta, horro joan lana, eta, otero gintzen zenien, antzek izatu gintzen. Eta, balante. Eta pilak elgarrekin, Bai, dik urte bira, eskondu gintzen, eta, hala. Hemen edo horrezkondu zen? Hemen, Urkiolan, bai. Izizan urtaraila bostean, mutzian hotza, zela. Zeran akordo behan edurra behin zeiken bardin, Eta, bai, izizan egun bat, fenomeno. Orduan, egon zinazten hor, eta ja 7 urte zitunen txikillenak, Txikillenak handiak, bai. Eta txikillenak zitu? 4 urte, lau iteko olago bat. Eta etxian eta ze hizkuntzatan? Guk beti euskeraz, berderaz, baina euskeraz gehiena euskeraz. Bai, euskeraz, guk beti indugu euskeraz, eta, berderaz, bai, nire emazteak etxu, igual erderaz getxu, etxena, baina nik euskeraz, horrek euskeraz egiten dut, eta gero ingles,
Da erderaz be, ez da garazorik. Eta beraiekin, bi semiekin bisitatu izan duzu bertan zeundela, bisitatu izan zenun garai eta, edo, Durangaldea, edo bisitan etorri izan duzinen? Nortzu baina, seme? Bertan zeundela, eta semiak txikiak zela, etorri izan zinen bisitan? Bai. Bai, urte guzti eta etortzen gintzen bai. Urte guztian 21 egun, 25 egun, gitxokora bera, mutuzkoen oporrak, eta, guk oporrak ordan ditu gainun, ordan ditu gainun Ubina eta Andriena, etortzen gintzen, amamak eta jitxek ikusten, oiz izan gura, metza, azken baten etorrit ikusi, eta atzera bakiu joan bigun jola atzera, egun egoi egun, eta, atzera joetek gintzen zan. Bentsat, jitxek eta amak ikusten bizan, eta normala zu urduri goteko pizkat, esposu ikusten, horre zelan da biz, adibidez guraitxe eta amatu egon ziren, harina bubai gurekin, etorre joan ziren ara, zen ikukena beste anai bat eida joan hartzaina joan da, dan eskondu zanku mexikana bategaz, eukio bazen hiru seme, eta, ara joan ziren haiek eta amak ikusten arek, gehotorre zin gurena, oso, ikusi gainuen zelan bizitzek egin zezan, zer etxietan, zelan bizi mudu eta gainun, eta hori nahiko posik. Eta bertan zondela aprobetxatu zanun zure anaia edo bisitatzeko? Ez, nik enamen bizitan, emutuzkoen hori egun, lehenengo bizi hartu behin, biherraitxeko bizi bat emutuzkoen, horren etorri bizintzen ona, hamen hartu bizia, atzera joateko, biherraitxen. Orduan guk eskaino temporak egin. Eta gero, ekun gainoen temporak egitzeko, emutezkoen hori egun oporrak, eta orduan hori egun esatek gaino, guzan, urte guztia egonan, eta esatek gaino, hori egun guzan etxera ikusten, aieta amak eta mamak eta ikusten, orduan, adibidez, horiek etorri ziren, anaia etorri zen, gure ikusten Orlandora, eta berenan, emazte ez nik ez dut zetzen, nire amak eta bai, ez dut zetzen, eta lobak, ontsi dator bat, loba bat, neuzizi bigarrena, ontsi datorren hilieno, Andreas Deumiaz, eta hemen begon da dau, neuzizena dau eskondute, eta, aregu mielekoz, eta txikila be, Lino, handau, eta guk esperantzia dugu, juteko datorren urte bera, diez, aidako jaiak egin da bena bosturtera, jaialdia, eta, bateko bai, zuerte badago, bagoaz. Eta bueltatzen gara pixkat? Zo! Bueltatzen gara pixkat, 40 urte zenitun hortak, hartzen duzu erabakia garaira bueltatzeko, Durangora, Durango bizik gintzen zen. Etxea egonken Durangon, erositza, eta Durango bueltatu gintzen zen. Eta, noiz erositzen duten, etxe hori edo? Hori etxea, 18an orantxik. Eta zen, 18an orantxik erosin nina pentsetot. Milo bite sortxiro mila peseta izen zen, merkea, baina bigarren eskukoa, eta orduen oso ondo, ondo beti ondo, gau, salde gainon, bezat erosin, horre gabe, bueltaka, diru gaztau. Baina, umea esartu ginen zen ikastolan, eta hortxe, bilik gara sartu gintzen hemen biherrien, eta, hemen gabe, hosteleria munduen bueltaka. Artu zanun orduan Momotxo taberna? Lehenengo honetzen 10 urte, 12 urte anaiaz, hor beste joan txunien, San Agustin kalean, da beste anaia beheuken fabrika bat bai, da arraz bai, beste urte beteo, eta gero atzak bultutu nintzen honegaz, atzera beste urte batzuk, eta itxina benan, da hartu gainon. Bertako taberna, Juantxu tabernan edo lan nintzen hon, eta gero zure beste anaiak? Euken zer bat, trokeleria bat, eta han beste urte bete. Nintzen moldatzen, ze nuken idearik burdini zer zan bez. Eta orduen, nik galduta biltzen nintzen burdinak limatu eta gaztatu, eta nik zan zen, niretzako, nik ez dut ikusi. Tranquilo goteko, tranquilo, tranquilo, baina, zan eski nik oizun joatik ikusi, harek zentesimak eta, nondik etara, oso gogorrez izan. Eta esan zen, atzara bueltatu bizuanik, da taberna eta atzara, bueltatu naben tabernara,
Eta bontxe, 7 urte daru zaila hemen, honegaz. Eta nola izan zen pixkak, nola bururatzen zuten zuen hartzia edo norbaitek eskin? Bai. Bertako amengo mutilek, jefe amengo usabak, bai, ze nire lagun izan, ze alkorra jokatu genuen pelotan, eta honek eukien hau, honek itzi izti egura bien, eta guru gozu hartu dolan txik. Egin nuen berba, eta sartu gintzen da, pues, hemen gabiz, bueltaka. Piskat aventura bezala edo... Aventura bezala, nik idea bat manuken, bai, ez dakizu, ja beste urte hostelarian idea bat zelan eruen eta zelan juete zan gauza, badakizu, ez da, hainbeste urtetan hor, baina alande guzti bai, hau da, eskola bat beti ikisten zauzena eta kontu asko tarabidez, bai, kontu asko. Eta denak onak ez? Batzuetan ez, baina hori da, sartzen da horko munduen, eta beti zileke irabazi bez, beti zileke, baina lan hain ezkero eta atzen da. Eta zu pixkat bueltatu zinaren, zenun ideia edo Durangoz eta aldatu nintzanera bat, edo zu pixkat igual Ameriketan ideia bat zenun Durangoi buruz, eta agian oporretan edo zinean, agian ideia bat zenun. Zu etorri zineanen honean ja bizitzea betirako edo esan dezagun, kointidituzun ideia batek eta bestiak, edo gauza asko aldatuta ikusi zen ditun, edo nola izan zen? Ez, nik nahan ikusi gauza asko, pizka bai, hombre, betiko moduen ez da. Ze jentia jentia eta gube goruz goiaz, eta orduen gu izan zen gaztiepe bai, eta gero, sartxu eta honik biherraan, da beste egiten biherraan, da aldatu gauzak aldatzeko dira ez da. Eta taberna munduen aldatzen hoien, eta aldatu zen bai, dan aldatu zen, ipiz izan dana barria, berreztu izan dana, eta, bai, ez izan pizkat, baina ez hainbeste bez, Ze jentea bazan betikue eta ezaune, eta ibiltzen zena taberna inguruen, hemen da betiko gitxigora, betiko jentie basabiz lanian hor, gehiena da betiko bezeru eta orden ez dugu zuen, beste arazo. Eta hasieran etorri zinean, somos izan zen. Niritzen neko gogorra zenuen jakinen, zebe. Zuen nik hazen nintzen, zero, eta orduen bai, hombre, gauzak itzin diez ez dakizu eta hori konfiantzia hartu, jentie ezetu, eta ni barrez neko errestasunetiko berbaitzeko bentzat ez dakizu, eta orduen jentiek egin mututzu baimena, o beraz hitzek egiteko, eta nik ez dagoetan beste arazo jentiekin harremanak egiteko, ez da? Eta niretzat hainbesteko gorrein. Eta oin bez, nik tabernariak zuguru hitzekin egin dozu. Da ezpo zuguru hitzekin, ara bezaldera joen da hartu eta basio garbitu eta, honek ez dago, nire agur, hori gitxe, hori noberak pizkat jolazten daue personakin hori karakterra, noberan karakterra pizkat ikusi bida, ez? Eta bueltatu zinean kuadrillakin da zemozko izan zen harremana? Zupa zenun gaztetako kuadrilla bat edo mantendu zenun beredekin harremana? Nik Durangoko jentia ezatu beti itxin duzu. Nik ez dut egun kuadrillari, ez dut enaz Durangon ez bizi, ezin nintzen ez da kuadrilla bat eukin, baina nire gaztetako frontoiko jolazten ibiltzen gintzen zena batzuk ezabegin inoz hartu itxia bien zestak eta, baina ez eunek, arpide zuenek eta beti kaixo, jente askori. Ez da gizu, orduen ez kuadrilla, nik ez dut kuadrillarik inoz eukinokin. Da, adibidez, kuadrilla guk engainun kinto bezkeitzek esaten da moduen kintuenak, ontxe 10 urte, adibidez, eta nik enaban ez zenan batzuk, nire edadekue, baina ezetu, biztaz bai, baina asko enaban, inoz berbarik egin eurekin ez da. Eta, da antrakin, da tanak egin hasi gintzen egiten, da, hor jarraitzen dugu. Eta, dekuz harreman batzu, beste batzuekin. Baina, nire tornen zinean, nire lehen guzuek, eta Durangoko gu ibiltzeko moduko, bai. Zer beti dekuzu Andrien aiztak, aizpak, edo besti, eta lehen guzue, koinetue, neko jente. Orduan ez zenun nola baiteko gabezia bat euki hor, harremanak... Enaban eukin nolako traumarik eukin, ez, keba. Ez. Eta familiakin harremana nolako izan zen, ja behin honea etorrita. Ondartu zuten zuek etortzia, zure aitak eta... Bai, beti. Gure ama beti, aitak ezakit. Baina, ama bai, amak
ama da fantastikea. Da amak gure zuen beti, hemen, bai. Ontxe egin du 85 urte, eta oso ondo dau, da burutik oso ondo, eta ontxe gehi pizkat kartetan ontxe gehi ez. Guten gara astelenetan, bai, gara bizi da, eta guten gara jolazten pizkat oso guztetako pilu bat. Eta baina izenan, bihar gine, eta bueno, harek bentzat, onduen egon ditzizela, ezta? Harek, ni pentsotu egin, niaz ezaben, enbeste sufritu, zen nik etortu nintzen urte guztietan. Baina beste gaz, aidakokoaz, neko pentsetot, sufritu da bela, aurrin zauen, da esan etorten igual 3 urtetik 3 urtera, o 4 urtetik 4 urtera, o etorten zan buelta bat egiten. Eta, klaro, bai izan ana eusena, eta baina, ezaben ikusten, ari urduri gote zan askotan. Harek ezaben erraza behin gaben, eta beren munduen ez da, baina gero joen zanien ara, eta ikusi zelan bizitzen ziren, eta zelan bizi ziren, eta zelako leku dauen, etorre zan neko posik etorre ziren. Eta aztutu zuten honea etortzia? Ondo, bueno, nik ondo pentseto, ezien gaztiek, oso gaztiek. Nola esplikatu zen bileten edo? Ez, bueno, etorri misela eta etorri. Nauzit eguen 8 urte, eguen lagunek hango eskolatan, ez da gizu, baina ez, berezi bez, honi jozien 8 eta bestek, hainbeste, zeratan bakizu barrez, ez da amengo moduen bizitzen zara pixuten, eta hemen jolazten duzu, bizide bat hemen, bestian, orduen barrez hauen nolako psikosis, ez da gizu, ez da amengo moduen, humiek ibiltzen dire, eta bueno, hor da biz, hauen hori bilurre, galtze bat, ez da gizu, hori orduen, ez hauen, ezin zin, alkartzen zinen etxe maten algu, lan bai, baina ez urrin ezinen, ez ziren juten ez hauen, amengo modoko umien alkartasuna. Eta hemen eskolan hasitzean eta arazoik ez? Lehenengotan, igual pentsatu bai, neuzia, ezeken erreztasune erderaz bez, ez da gizu, orduen kostajakon erderaz, aztie. Euskeraz, hobetoz, euskeraz bauken igual gehiago, erreztasun gehiago. Baina erderaz gitxi gau. Eta orduan, kostajakon igual, aztie, buelta emoti lehenko urteko mailakuek eta bigarren urte, baina, bueno, nahiko ondo. Eta txikitze, errazak, txikitzeak ezokan beste problema gehitxeago. Da, pentsatot, moldotu zela, nahiko ondo. Orduan hasitzen jazten ja Durangon bizitzen, eta etxe bizitzak zaldatu ez zuet Durangon, edo? Etxe bizitzak, aldatu dugu, saldu genuen, ego zinen bezala barretzea, eta hor eskara bizi bertan, baina handau, etxe barria, ondo. Ikustazu, nahiko ezautzen diela zuria bezalako historioak edo pelotarienak emigratu zuenak jolasteko eta horrela? Hemen jaiotakoak edo eta emigratu zutenak Jakartara edo Ameriketa edo pilotan jolastea. Zuk ustezu jendeak nahiko ezautzen ditula historio horiek? Hemen, jendeak. Nik ez da betzetan. Ez. Adibidez, eta dabe ontxe urte bete o urte bi o beste liburu bat pelotare enganien, eta oso ondo dator, datoz pilo bat, ezeke relazio bat gehiena dauzenak pilotariak izin dizenak, igual oinen urte, o berren urte, ezek ezen bat, danetik dator, da liburu oso erderaz da, baina oso ederra da, eta baina, klaro, nire historia zu kontetako, dana kontetan mutzua, biozu egun urte, pitxeko hori danok. Orduen, hombre, ez dira ezetzen detailekin gauza asko, ez da? Eta bakotxak eukin da zen bere arrazuek, batzuk eukin da bie, arrazuek, dana moduen, ez da? Orduen hori jakitxe, gehiena oso gatsa da. Baina, ni pentsatot, hombre, horren falta badauela. Ez da huelako esango zute egunkari bat, o aztekari bat, o leheno, egon diraz, pelotako aztekariako hilekuak, egon diez, momentu batzutan egon diez, da indiezena, pelotako munduen zesta o esku o palako egon dira, pilotaria amazetek egiteko nintzen eukia ben. Baina, gauzak, dirurik ez badago laguntza hileko zea, maitzu itxin da, eta hortze garatu diez. Da, oina adibidez, ez dago hainbeste pelotari, zesta maila mentzet, ez dago
ez da bizi handirik, eta geldi dau, ez da. Gaur egun egoera edo? Ba, eneko eskaz. Ikusten da ez dauela, ez dau partidurik, dagozenak dauz onena bentzet, dauz Miamien Orkaldien jokatzen dauz, da orduan hemen ez dago mamirik jokatzen da ikusteko bez. Urtien eguten da bez, hiru lau funtzio olako zertzu batzuk emoten da bez, ez da punta, baina ostantzien ez dau zestarek eta hori apurka-apurka ez da, galdu egingo dan, ahaztu egingo dan, o zer gertatuko da, baina horren laguntza horretakota ez dago ikusten, asmori badau pelotari batzuk, jente batzuk, da bizina horrek topetan laguntzak eta aurrera eta Markinan o Gernikan, ez dakizu, badau eskolak eta hor jentia jolazten, baina hemen ongo da, Durango badau, ongo da, ez dakizu, baina, gero gure denporan izen zen, Ameriketara urtetako gogue, da, zan, Amerika eta hori, oin ez dau, hori amaitxu da, ara juteko hori amez hori, gai hori, eta orduan ez da urtetan kanpora, zesta puntako pelotariak partidueko zerik ez dugu ikusten, ez dugu ikusten etorrize oso motela dau, da ikusik ustedik. Da, deporte bat, dirue nahiko bida, ez dakizu nahiko garestia da, eta zestape asko kostatzen dira, eta hori apurtu behiten dire, eta laurun, boston eurone olako zesta batek, edozeinek ez dindu pagau, ez dakizu, da orduen, ondo jokatzeko bihotzu materialela ona, ona badeko zu, jokatzu zu erratzago, beto, gozako beto urteten da bez, orduen, zarra bada, zarra egiten dozu, baina ez da bardin, orduen, da ez da pala o eskuz, da, ez dugu zu, hori niko garestia da bai. Niretzako hori da zer bat, koska bat deukana zestak, eta hori laguntza horri emoteko, izan da, Filipinasen adibidez, zestak merkeo egiten da bizela, ez dakit zer da, materializela zimetza izen bari, hori plastikozko zimetzagaz, baina zaitzak eta nireko da goizan deko, baina zaitzak eta izen bada gaztaina, eta hori zaitza plastikue depitie, ez da erreza, ez da gizelan jarraituko da benaz, ez dago guztien etorkizune handia, ez da entzun bezta egin izan, zestako dua. Eta atzera begira, zer suposatu zuen emigrazioan esperientziak zure bizitzan? Gazte zinala Kanarietan jun, gero Mallorca, Jakarta, Ameriketa, zer suposatu guzti horrek zure bizitzan? Ez da, ez da, ni oso pozik bizitzen naiz. Oso pozik, gora berak egin duguz dana moduen, eta batzutan poza, ez da batzutan orduri hau, ez da batzutan kontratu ez da gehiago, eta, dana torrapurka bizimodua da, bizimodu oso pasatu dugu hor, eta gora berakin, eta umiekin, eta antrekin, da, izena gure bizitza, niri bizitza bentzen dizena, oso gaztetik hasi nintzen, sartu nintzen hor, da gero, urten dut, berrogei urteaz, ez dakizu, hori denpora pilu hori, interesgarria, eta osagarria, eta zezango zu, politxe, momentu askotan izan da oso politxe, eta lagunduen gara bat abestieri oso askotan, arlo askotan, laguntza izan da adibidez gure bizitzaren mamina, ez dakizu, gure bizitzen bitxartean, zui lagundu, etorri, beste egingo dugu, ekarriko dugu. Juten gintzen zenien frontotatik bestena, kamioian gauza guztiak etxea sartuan, eta kamio betek juten gintzen zen, bueno, ez zagutzut, juten gintzen zen, gueztan bitxik, ni porrera, hiru egun etxeak zen bidean. Zeke egitxo, egun bilo, bidean, eta hirugarren egunen gabaz egiten zen, ni porrera. Da, eukitxek gainun normalmente, gente, hona hauen, topote apartamentua, inoz gungo apartamentua sartute buelta, zehan ez zeken bizi, hartute hotelera lo egiten, hostalera, ez da?
zehan etxean sartu. Eta, bueno, horako esperientzia, bai, da, nik, bestio, dana perfecto inoz bez. Baina esan dut, hori, are biajietan eta joen, hartu gumiek, etxe guzti sartu, igual, etxe biela hiru, sartu kamio baten, eta bestio kotxietan, umieketan, da, venga, 3 eguneko bidea etxe gainu. Da, akordatzen naz, bueno, lehen urtean barra, urtean, ez hauen, adibidez, zera, esatu zen, 95, zan. Hasi Miami eta Kanadar arte, ez dakizu. Eta guk lehenengo urtietan, urte bizeno, urte bizite gainoen, ez hauen amaitute, eta beste batzura sartu, eta atzera urreri urten da, bueno, ez hauen, bueno, kaltute gabizek, bueno, venga, nola, nagu, zagu, bueno, venga, zauzatopeko izuk. Eta, Virginian zara pentsetot, pernile gauzen. Pernile, bai, pernilek, zerak, saltu itxabizan, da, jolin, pernilek, bueno, beka, buen dia, zonezik, erosi biduzek, eroateko, erotek gaino zen pernilek hartu, jo, hasi jaten, gatza gurtutu zien. Zer, bueno, honi, zema gatza hartutu zik, oneri ba. Gatza, zuri ze, osin jan, no jaten jokau ba, zen, imotu jen txakurrari hau zer, hau zilik egan, beha, pitin. Eta, bueno, esperientziak, oso ona, gote gintzen, kuadrilla normalmente gute gintzen, 3, 4, 5, dano bezi, zehoztatzen galdu itxen gintzen, karamanak, da ordu gute gintzen zatike, eta hor nogoi argaldi emarrez oso, neko ondo seinale da duzen, baina, karo, igual duzen 7, 8, 10 karril da, han pasetako eta irtera topetako eta, ezitezan neko, pasetak egin zen gore estura zunen bai, pasetak egin zen bai. Euskak kaotikoa, Bai, izan, topatzian beste kotxe eta beste karrile, hau zara, karo, bate beste esgaltzeko, atzien jun bier da, eskatu bier permiso, pasetako, bai, izan, oi, gugaratzen zan, eta, neko... Oso, amaitutzat emango elkarrezketan, nahi bali mezuz zerbait aipatu, orentxe komentatu ezuna bezala, zerbait askun zaigula komentatzia, edo aipatu nahi dezula edo, zure esku. Ez dakit, baixo zema berba egin dugun. Ez dakit, niko goiz egin dugun. Bueno, bat emate gatuko da, ez da, koskama, baina horreko horrean pentsatot banu, niko gehitzi gora bera konta dugula, ez da? Bueno, ez dakit. Nik gogatuko nik beste gozo, bueno, zango zut, garaitxik juntzan nire gaz, garaiko nire lagun bat, pelotaria bai, Juan, negu gor, jakartara jungentzan alkarraz, da, bueno, antopa ban eskea, eta etxe ban ardun, ez etzon jefiek, bueno, une, zelan eskonduko zan, mozta urteaz, da, etxera junbiok, da, nire ez, etxera ez, zela boiz ez, etxera junbiok, berak ez ez, da, zela ez ez, hamen eskonduko zela da, bai, da, eskondu izan, txina bategaz, gogorra zen hamen, gogorra, nire izan mozten hori, da, zu, joaneko da, umiek, irun, bezatzen mateko zan, eta, oso mutilek gogorra zen, bai. Eta jarraitu zuen bertan pelota? Bai, jarraitu zuen, etorri zan hona, joan zan Ameriketara, oin Ameriketan bizi da. Ameriketan bizi da, ez dakit zelan da baina Ameriketan garatu zen, bera nahi bat bai handau, eta joan txu nire lagune, etxe ondoko egin zizan da, bai, da, ezik, bai, bueno, historia da pilo bat, guri hainbeste urtetan bakizu, zema gauza, eta gaztetan barrez gu esan etxien eskentzen nauten momentu bat bez, beti hortizier, bueltaka gauza asko gertzatzen direz ez da, baina, bueno, petxotu orokorrien urten da bela oso zorror. Horre denak ez dut piniko, ez? Bai, bene, bueno, honek piniko duz. Pedro, bai? Hala, ba. Bai, beste egitek, urrengo arte, urrengo betorri, akordoko naz getxu, gauza, akordo biguel. Ba, ez beri, eta deniko, lase honaz ez da? Pentsa bat urdire, urdu, egonguna zela baina, ez? No, bueno. Ederto ba? Ja? Ja.